Azaleen ikusten herria eta herria hartan gure ipinetako pertsona guztiak bizi ziren. Amarilgo txirrindularia, Ipotxa, Zorrina, Otxo, Txorokotxo guztiak. Egun batean beraien artean berehala aukeratzen hasi ziren. Mikel lokatze egiten da. Neu izango naiz erregea. Zergatik zu? Nira xirurarekin guztia mantentzen ditudalako. Ikusi. Oso alaina zelako
handi basa. Geroago zanoko ditxo agertuko. Zer bertatzen da ere? Denak beregira egiten nahi dugula. Ez gara gustatzen? Eta horretuko aukeratu horregea. Hori. Ez zaizua importa? Ez! Ongi da, nor damen importa? Guztiok zarete beharrezkoa, baina importantena Mikel da. Mikel? Bai, Mikel. Mikelek gure ikuinak irakurtzen ditu, eta ez balitu irakurriko gu ez gineteke existituko. Egia da, arrazoi duzu deitu egingo dugu. Mikel! Gora legea! Gora! Urrengo goizean, Mikel, esnatu, jaikitzeko ordua da. Ama, errebe naiz. Zer? Bai, ama, ikunen herriko erregera. Ai, Mikel, ametxetan ibili zara. Jantziaren, berandu gabiltzata. Ametxa? Mikel, berandu dela, espabilatu. Bueno, gure arteko sekretua izango da. Bale, ama, banoa. Eta Mikel oso pozik doa amaren atzetik, ipinan herriko legea delako. Ipuina bukatu eruta. Ehiztariaren paperean Martin. Barkatu, ehiztariaren errepikatzen da berriro, borratu. Ehiztariaren paperean Luka. Amelingo txirularia Zanua Nora.
Amona? Zanogorritxo? Zerritxoa? Errumezure? Kotxoa? Kotxoa?